eskutan dagoela, geroa asma dezakegula, eta geroa asmatu egin behar degula. Eta euskaldunak asmatzen jaioa gea, ea asmatzen dugun. Asmatu hitza, euskaldunentzat nik uste dut ezer esanen handia duela. Guretzat oso garrantzitsua da. Errioxan euskaldunak hizkuntza galdu zutenean, Gonzalo Berzeok 12. gizaldian, behin eta berriro erabili zuen, naiz eta erderaz idatzi erabiltzen zuen hitz hori. Asmatu. Asmatu hitza behin eta berriro azaltzen zen bere idatzietan. Asmar, asmanda erabiltzen zuen, asmando. Eta guretzak ere bai garrantzitsua da. 19. jardunaldi pedagogiko hauetan, landuko ditugun gaiak edo landuko dugun gaiarekin eta prozedurarekin asmatu izana espero dugu. Elkarbizitza eredu berri bateako pedagogia. Jardunaldi hauek antolatzeko jende asko parte hartzen du. Eta denei mila esker eta zuei bai, tortzeagatik. Eta geroa denon arteai asmatzen dugun, hori behar duguta. Eta besterik gabe, hitza Koldo Tellitu jaunari emango diot. Sailburu Anderea, lagunok, ikastolen elkartearen izenean ongetorriak guztiak jardunaldi hauetara, 19. jada. Eskerrik asko, eskuzabaltasunez erantzun diozuelako beste behin ere urteroko gure hitzordu honi. Urtero gatoz ilusioz, eskola jardunari buruz gogoetatzera. Hezkuntzan ari garen hori dagokion bezala, irakasleak zein gurasoak. Aurtengo gaia, gure ilusioarekin, itxaropenarekin batera, euskal gizartearen itxaropenarekin dator. Etorkizun berri, hobeago baten, itxaropenak sortzen duen ilusioarekin. Azken finean, ikastolen aldetik, gai honi bere zailtasun guztiekin une honetan heltzeko arrazoia, euskal gizartearekin daukagun konpromisoa da. Itxaropena, ilusioa, ez diogu bakarrik, iazko urtea bukatzear zegoenean, hezkuntzako beste eragile batzuekin konpartitutako adierazpenean, Sailburuak Andereak ondo ezagutzen duen adierazpenean, hauxe zioen. Euskal gizarteak argia eta ilusioa galdetzen die hezkuntza eragilei askatasun osoko etorkizunari bidea zabalde izaioten. Non gatazkak eta desastotasunak bortizkeriarik gabeko bideak erabilez konponduko diren. Ondo aztertua eta eztabaidatua sinatu genuen adierazpenura. Askatasun osoaz hitz egiten zuen. Bortizkeriarik, inposizioarik gabeko etorkizunaz hitz egiten zuen. Giza eskubideetan oinarritutako hezkuntza aldarrikatzen zuen. Beste eragilei, gizarteari, esan genien orduan, ez genukela nahi urratz ura adierazpen utzean geratzerik. Ekimenaren bidean urratzak emon beharra zegoela. Hain gustura ginen ezen, adierazpen hartatik, ekintzaren bideari eutsu diogu jardunaldi hauekin. Jardunaldi pedagogiko hauek azalaratzen dute iragarritako konpromisoa adierazpen publiko baino zerbait gehiago dela guretzat. Eta esan dudan moduan, urratsak emoteko prest gaudela, bai etxe barruko eszenategian, bai eta beste batzuetan partekidetu ditzakegun horietan. Azken finean, hezkuntza eragileen artean desadostasunak baino, adostasunak ditugula pentsatzen dugunez, mai batean, jardunaldi baten inguruan, elkartzen hasi behar dugula konbentzituta dagote. Izan ere, bizikidetzaz, elkarbizitzaz, nekez ezer adostuko dugu gure artean, hezkuntza eragileen artean, harremanik, elkarlanik ez badugu. Elkarbizitza eredu berri baterako pedagogia deitu diogu, gure jardunaldiari. Gogoeta egin nahi dugu elkarbizitza eredu berri batez. Eskola gara. Gogoeta pedagogikoa egin edo egiten hasi nahi dugu. Ibilian egiten da bidea. Eta urratzik gabe, ibilbiderik ez dagoenez, gu hemendik hasi gara. Elkarbizitza eredu berri bat euskal gizartearentzat. Eskola, gure kasuan ikastolak,
Gizarte honen parte gara, gure ekarpena egitea dagokigu. Ziur naiz, bi eguneko gogoeta saio hauetan, buelta asko emango dugula antzerako kontzeptu ingurutan. Ez naiz sarrera bertan gehiegi jardungo asko hitz egingo dugun horretan. Ongi etorriak guztiok, gogo eta oparoa izan dezagula, behar dugu, euskal jendarteak behar du. Mila esker. Mila esker, Koldo, eta bain Isabel Zelak Andereak du hitza. Ikastoletako presidentea, Bastarrika Andrea, irakaslea Guergarriok, egunon. Egunon ikastolen 19. jardunaldi pedagogiko hauetara bildu zareten guztioi. Atsegin handiz, nator, urtero bezala, jardunaldi hauen une batzuk zuekin partekatzera. Ez dira kortesiazko hitz hutsak. Uste dut, legealdi honen hasieratik, ikastolekin batera egin dugun ibilbidea oso landua eta emankorra izan dela. Lankidetza gogoa ageria izan da hasieratik, eta bereziki egoera ekonomikotik eratorritako zenbait gorabehera batzuen gainetik, oso modu positiboan mamitu izan da euskal hezkuntzaren etorkizunarentzat erabakigarriak izan daitezkeen zenbait gaitan. Euskal hezkuntza sistema Eskola 2.0 programaren bidez eraldaketa teknologiko sakon batean murgilduta dago. 3 ikasmaila osorik digitalizatu ondoren, aurtengo irailean, 4. ekingo diogu. Derrigorrezko 2. hezkuntzako 2. mailaraino helduz. Eraldaketa teknologikoa abian da. Aldaketa metodologikoa dugu orain helburu. Zenbait urratz eginak baditugu ere, hori da egun dugun erronka nagusiena euskal gizarteak egingo duen 58 milioiko hezkuntza inbertsioari behar adinako etekina ateratzeko. Ikasturte honetan jarri da indarrean 2011ko martxoaren 31an ikastolen elkartearekin eta itunpeko irakaskuntzako gainontzeko sektoreekin hirueletasuna bultzatzeko asmoz izenpetu genuen protokoloa. Ziurazki, datorren urtean bere segida izango duena. Hizkuntzen kontu honetan ere bidea egitean hasiak gara. Baina ez dugu ahaztu behar zein den esperimentazio aldi honen helburua. Azken batean hirueletasuna hezkuntza sistema osoan orokortzea baita. Hau da, sistemaren hizkuntza arkitektura beste oinarri malguago batzuen gainean antolatu. Ereduen sistema ordezkatuko eta hobetuko duen behin betiko hezkuntza proposamena zehaztuz. Hizkuntzen eskola erabilerari dagokionez. Abian jarri ditugun eraldaketa teknologiko eta linguistiko hauek bideratzeko, gizarte irizpidea beti izan da bat eta bera, guztion gana heldu dadila. Ikasleen familien egoera sozioekonomiko eta kulturala edozein izanik ere. Beti esan dugu sutsuki borrokatuko ginela edozein bretxa edo etenen aurka. Are gehiago egungo egoera ekonomikoa zein den ikusita. Eskolan ez dugu etenik nahi. Ez hizkuntza kontuetan ez da baliabide teknologikoak eskuratzeko orduan. Etenak euskal gizartea zatituago eta ahulago bihurtzen duelako. Zuen jardunaldi pedagogiko hauen gaiaren harira hurbilduz, berri posgarria bizi izan genuen pasaden abenduaren 30ean, ia hezkuntza sistema osoa ordezkatzen dugun 21 erakunde eta hezkuntza eragilek, kartonek bizikidetzarako hezkuntzaren aldeko konpromisoa sinatu genuenean. Zuen erakundea, ikastolen elkartea, lehen momentutik egon zen ekimen honetan, eta eskertzekoa da.
Horren beste hezkuntza eragilek, beren asmoak hain azkar eta egokiro batu izanak, garbi adierazten du nolako gogoa zegoen guztion hezkuntza jarduera garai berri batean kokatu ahal izateko. Nolako prestasuna zegoen, erantzukizunez jokatuz, gizartearen aurrean modo bateratuan azaltzeko eta nolako alegina egin zen, oinarri minimo, baina sendo batzuen gainean, bizikidetzaren aldeko jarduna adosteko. Modu argian, hitz egin genuen, Cartonen, eta konpromiso zehatzak hartu genituen hezkuntza sailak eta bertan izan zineten hezkuntza erakunde eta eragile guztiek. Denok norabide berean lan egiteko bizikidetzarako hezkuntza baten alde. Argi, giza eskubideen eta pertsonaren duintasunaren begirunean oinarritutako hezkuntzaren aldeko aleginak berretzeko edozein xede edo egokieraren gainetik. Argi, iraganean, orainaldian edo etorkizunean giza eskubidean urraketaren edozein justifikazioaren aurrean jarrera kritikoa indartzeko. Argi, eskubide horien haustearen ondoriozko biktimekiko elkartasuna eta laguntza erakutsiko dituzten jarduerak sustatzeko. Cartoneko konpromisoa ez da une batean bere horretan agortzen der zerbait. Uneak, berak, ikaragarrizko garrantzia badu ere. Oso pieza zaindua izan da. Zehetasun eta kontu guztiarekin landua. Konpromisora heltzeko egin dugun bideak hezkuntzaren balio honenak erakutsi dizkigu. Serioski lan egiteko gaitasuna. Elkarrizketaren bitartez, diskrezio osoz jokatuz eta adostasunera heltzeko gogoa baliatuz. Xedea nola, bidea hala. Hori ere erakusten digu konpromisoaren emaitzak. Jarraipena izateko borondatearekin sortua da gainera. Gure hezkuntza komunitatearen eta gure gizartearen kultura demokratikoa finkatuko duten jarduera adostuak eragiteko konpromisoa hartu genuenean adierazten genuen bezala. Oraindik orain, eragile guztiek jarraipen bide hori urratzen hasteko. Borondatea agertu dugu eta hortaz, 5. konpromiso horrek bere garapena izango du aurrerantzean. Hezkuntza, beti esan dugu, instrukzio hutsa baino gehiago da. Azken aldi honetan, agertu zaizkigu zenbait ahots, zenbait eskuineko ahots, lan banaketa bat proposatzen dutenak gai honi dagokionez, eskolaren eta familiaren artean, hari legokioke instrukzioa eta familiari hezkuntza. Egia da eskola ez dela hezkuntza eragile bakarra, familia ere ez. Hezkuntza tribu osoaren eginkizuna da, gizarte osoarena. Baina argi gera bedi ikuspegi aurrerakoi batetik. Eskolaren eginkizunaz dihardugunean hezkuntzaz ari garela, bere esan nahi zabalenean. Eskola baita hezkuntzaren espazio publiko bakarra, ekitatearen bermea, baita ere familiak utz egiten dutenean edota bere heziketa eginkizuna bete ezin duenean. Hezkuntza balio unibertsaletan oinarritzen bada ere, tokian tokiko eta unean uneko hezkuntza da. Eraginkorra izango bada eta bere eginkizuna osotasunean beteko badu. Hezkuntza da orain eta hemen. Horregatik da hain garrantzitsua, oraingo eta hemengo galderak plazaratzea.
Zuek, jardunaldi hauen egitarauaren aurkezpenean egiten dituzuen bezala. Zer egin behar dugu etorkizunean iraganekoak berriro gerta ez dadin? Zein ezaugarri beharko luke etorkizuneko bizikidetza ereduak iragana berriro gerta ez dadin? Esan ohi da galderek kasu honetan bezala ondo eginak direnean, egoki planteatuta daudenean, erantzunaren erdia baino gehiago ebasten dutela. Eta bi galdera horiek ongi erakusten dute iraganarekiko jarrera argia duzuela, etorkizuna eraikitzeko nahia duzuela eta erantzukizunari uko egin gabe lan egiteko borondatea duzuela. Hori da, halaber, kartonera bildu ginen erakunde eta eragile guztion jarrera. Bertako berba batzuekin bukatu nahi nuke, baikortasunerako hitz hauekin. Euskal gizarteak garai berri baten irekiera alaitasunez eta itxaropenez bizi duen une erabakigarri honetan, hezkuntzak, familiarekin eta beste gizarte eragileekin batera areagotu egin behar du bere betebeharra gure ikasleen formazioa hobetzen jarraituz, etorkizunerako protagonista eta eragile gisa era daitezen eta gure herriarentzat bizikidetza oso integratzaile eta iraunkor baten aro berri bat berma dezaten, bakean eta askatasunean. Beti ere, gure orainaren eta iraganaren egiazko ezagutza sakon eta integral batean oinarriturik. Oroimenik gabe ez baitago etorkizunik, ez askatasunik, ez da justiziarik ere. Besterik ez, mila esker, jardunaldi hauek oso probetxuzkoak izan daitezela opa dizuet, mila esker zuen arretagatik.